Gernika Lumoko udal futbol zelaia barritzeko lanak hasi dira belar ekologikoa jarriz. Udalak 480.000 eta 32,89 euro erabili dauz Urbietako ipar zelaia modernizatzeko eta ikusi dezakezuen bezala bedar ekologikoa jartzeko. Gernika Lumoko udalak Urbietako kirolgunean dagoen ipar zelaia, udal futbol zelaia dana, modernizatzeko lanak burutzen dabil eta oraintsu hasi da belar ekologikoa jartzen. Esan bezala, jardunketaren aurrekontua, 480.000 eta 32,89 eurokoa da, eta jokalekua eta bere azpiegiturak eraldatu dauz. Azken belaunaldiko soropil artifizial barri bategaz, eta sarbideak itxiturak eta urestaketak hobetuz. Proiektuak 6.552 metro karratuko azalerari eragin deutxo, eta FIFAk 8 urtean behin futbol zelai homolagauen soladura barritzeko eskakizunari erantzun deutxo. Estalgi barriak, polietilenosko zuntz kombinauak dauzka, oinarri elastiko aurre fabrikatu baten gainean daudenak. Gernika Lumoko alkatea den Jose Maria Gorroñok aipatu dau, hobekuntza horrek praktika segurua eta modernoa bermatzeaz gain, kirolarien iraunkortasunarekin eta ondo izatearekin duten konpromisoa behislatzen dabela. Makinak lanean ari dira, asfaltozko aglomeraduaren oinarria konpontzen eta sarbideak egokitzen. Aurreikusitako esku hartzen artean, urestatze sistemaren ordez, irismen luzeko aspertxoreak dauzkan perimetro mekanismo bat jarri dabela esan behar da, eta mekanismo horrek modu eraginkorrean beteko dauzela soropil barriaren behar hidrikoak, eta baita jokalarientzako arriskuak murriztuko dauzela. Horrela, adierazi dabe behintzat Gernika Lumoko udaletik. Udalak, espero dau, ipar zelaiaren berritze honek, tokiko taldeen eta arrobiaren baldintzak hobetzeaz gain, esparrua eskualdeko erreferente bihurtzea.